Azukre Beltza proiektua hasi nuen duela urte bat eta erdi, eta sortu zen Julian de Zulueta pertsonaia ezagutu nuenean, eta gehiago irakurtzen hasi nintzenean, eta hor deskurritu nituen gauzek asko engantzatu ninduten, eta nahi nuen nolabait gerturatu gehiago pertsonaiaren gana. Horrekin batera ere kuborabidei bat egin nuen, eta ezagutu ahal izan dituen bertako historiak, eta gehiago murgildu pertsonai honek Kuban izandako eraginean. Eta guzti honekin, grin honekin nahi nuen zerbait sortu artearekin erlazionatuta, eta horrela sortu zen ikusentzunezko instalazio hau, eta azukrearekin egindako soinu estruktura bat. Eta bestalde batetik ere bere historioa niri gehien engantzatu zidana izan zena, nahi nuen ekarri erakusketara, eta horregatik bere historia ere dago idatzita, eta aldi berean webgune bat bere historia guztia agertzen dena norbaitek nahi baldin badu ere kuxikuxiatu ahal izateko. Gehien erakorri ninduena Julian de Zuluetaren historiarengatik izan zen. Garai horretan hain ezaguna eta esanguratsua zen pertsona bat izanik, gaur egunera bere historiaren ia laginik ez iritsi izana, ez? Nolabait eskutuko historia bat izana, hain pertsonaia garrantzitsu batekin. Eta gaur egun Gasteizen topatu ditzazkezula bere izena eta bizena daukaten jauregiak, baina bere historiaren inguruan ez dakigula ezer. Orduan, ez jakite horrek asko ekarri ninduen, eta nolabait kuskusiatu nahi izatea izan zen nire grina. Lan prozesuari dagokionez, nik irudia lantzen dut, orduan erabili nituen nik grabatutako bideoak, artxiboko irudiak eta nik sortutako animazioak, baina aldi berean soinua ere nahi nuen txertatu Kuban egindako grabazioak eta artxiboko soinuak, eta horretan lagundu ninduen Aitor García de Bikuñak, eta biok elkartzeko espazio itzela izan zen dinamoa, eta hor egon ginen biok elkarlanean, eta horrela sortu genuen bideoarekin zetorren audio sorkuntza bat. Dinamoko prozesua bera ere bertan ezagutu genuen jende guztiarekin, laguntza guztiarekin, eta bertan ditugun rekurtso guzti horiek izan zen, gaude biok maitepinduta proiektuaz, eta gogoekin ere beste zerbait sortzeko, eta espazio hau ere gehiago aprobetxatzeko.